Baldakizuen horretorriko den gaur nirekin kozinatzera? Deabrua! Eta ez dakit, adar eta bustanakin etorrikoan. Gaiztakeriak ez ditu bakarrik egiten. Lekeitioko deabruak izeneko talde batekin burutzen ditu. Bere 10. urteurrena ospatzen ari da taldea aurten, eta makina bat ekitaldi dituzte eskuartean. Atzapar artean, hobe esan da. Historio bitxi askori buruz hitz egingo digu gaur, eguneko platera prestatzen dugun bitartean. Hasiera batean, akerra kozinatzea pentsatu nuen, baina txerriki egingo dugula erabaki dut. Presa iberikoa. Akerra baino askoz ere xamurragoa, ez duzue uste? Donostiako Mendaurberria tabernako berezitasuna momentuan egindako pintxo beroak dira. Taberna ezagutu eta gero, bertoko sukaldariek, Jonek eta Jimik tentatu egingo gaituzten. Beraiek ere deabruak izango balira bezala. Zerrekin? Pintxo batekin, Euskal Herria molearekin izeneko pintxoa egingo digu. Txerria izango dugu protagonista beste behin. Mungiako Mume tabernako eskaintzarik ezagunenak plantxaditoak dira. Oraingo honetan txerriaragi eta misoarekin egindako plantxaditoa prestatuko digute. Baratzuri badakat, Drakularekin funtzionatzen du. Funtzionatuko ote du deabruarekin? Kaixo launok, eguerdion, hemen txetorri zaigu, Gorka, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Gu duditan gitxauen, deabru bat etorriko guan, ose etorriko guan? Bai, pizkat deabrutxu bagara. Bai, Bagaitu bi ordu, bagaitu bi. Adi lagunak, egundoko presa iberiko ingo dugu elkarrekin, geho barrengorrin saltza bat, eta patatakin gauza oso berezia ingo dugu. Adi lagunak, oso ondo pasako duta, adi. Bueno, launak, eta Gorka, garatuko ya nundin noa ibiliko gehan, vale, nahiko osagaia daudeta, bale? Bai. Bueno, hemen, ingo deuna presakin, ingo deuna pusketa txikitan inola, ingo deuna da siapiakin, bildu, siapua mostaza da. Mostaza, bale? Eta siapetan bilduko deu, eta horrutziko deu maseratzen pixkat, eta ondoren pasatuko deu. Arrautzetikan, ogixetutikan, eta prejitu ingoitugu, bale? Eta hoi izangoa oinarria, bale? Hoi laguntzeko ingo deu estraganov saltza, dala barrengorrikin, txampiñonean saltza bat, hola, pixka berezi, ja. Ingo deuna da, tipulina, eta batzut ja, gurinetan erre, ondo gorritu, gero berta pipermin pixka botako deu, eta barrengorrik pusketaka. Gero pixkatitean nian, botako dio esne gaina, eta gero ikusiko deu ur pixka berdun edo ez, puntxuan jarriko deu, birrinduko deu, eta prestauta utziko deu hori. Eta hori lagungarri bezala beliko deu. Eta gero hemen, ingo deuna da patata oso berezia esan detena, zeatik hemen ingo deu pasta txuz bat dakizueran. Profiterolak, relampaguan masa. Ba, masa hori ingo jau, dagela masa gazi bada hori. Gio krema sartzean nian, gozotu itea, baina berez gazila da. Eta krematxo hori, da antzekua, buñuloak eta iteko antzekua. Zeola, ordu, ningo jauna, masa hau prestatu, gero ingo deuna da, patata egosi, patata pasadoretik pasa, horrekin nastu, eta behin, nastuta kaunian, masatxo hori txusana, patata egosi jakin, ingo diuna da, txoixo txistorra, txoixua, kasuntan txoixua, lauki txikitanin, eta berta bota. Eta gero, nasketa hori, ingo diuna, goiarakin, omanga batekin, ja, bota, olillota eta prejitu. Eta orduan, bolatxo batzu geldituko ja, baino patata eta txoixo zaporekin. Vale? Profitorela, baino bereziak. Eta gero hemen ingo jaunaek, alioli bat. Alioli, baino, dakau hemen, baratzuri ja, bueno, beltzak asuntan, eta ingo diuna da garrautzakin, ospinakin, olillota gatzakin, emulsio bat, maionesa bat, eta presutziko jau lagungarri bezala, bale? Zuk alden zemuz moldatzeaiz. Moldatzeaiz, basekia guztatzen zeikela, sozidadian etxian nuni biltzaiz gehiago. Zein etxian, bizetan. Bale, eta zindu ditu gire plater izarrak.
indiarrak, sukalkila, marmitxa oso ondo urtetan. Marmitxakoa atunana. Bai, atuna, nik berdelen ez eguzten. Ez, berdela tximiro jenao, tximiro, kono esate tximinoiak? Tximinoianak, hori egin hauko guan. Bueno, ingo jaunak, martxan jarri, eta aldi berian gauza askotaz itzein. Ingo jaunak, beizak, ire kontu jarriko izkitemen batzu jatatik pulina, eta ni hasingo nago garagilakin, bale? Eta hemen jarriko hilapikua. Txiki nahizu? Bai, txiki ingo jau. Eta hori geho, hola, txukun balin baziok ez diau birrinduko. Geho ikusten bai hau pusketa asko askala birrinduko jau, baina nik nahi izatea pusketak topatzia. Bueno, gorka, taldi berian, Lekeitxoko deabruak, nola sortuan elkarte hau? Bueno, hori sortu zen, Lekeitxoan oitxuri haukaune kalantzerkizan zuen asuntuan, hor talde asko torten zirian, Kataluniatik, Frantziatik, eta beste inguru guztietatik. Eta urte askoan egon dira hori zu kultura bat sortu da. Eta urte baten, justo nik kirole etxine banean, eta semia jatxo zanean, proiektu modura pentsane banik, hori sortu mina bala, antzerki talde hori sortu mina bala. Lekeitxon igual ez hori kulturia eta batzuk ezautzen ebazale ez hor, antzerki munduan ikutu dounok eta hori dana, bengen duan kedatxu bat esan, hauze taldi nahi sortu. Eta ziginean mobiduten. Zare soziala mobidu gondu zan lehenko. Kataluniara zunitzani pizkat ikasten zuen tradizioen asuntua piroteknizat hori den ikusteko. Eta ikusi benean, Lekeitxoko kalantzerkiko zuzendari pizak, Imanol Agirre talarak ikusi benean zelan, movimento politxea guala, ditxun gatzu zen. Zor, antzerki talde bat sortzia, ez da tontok erizia. Gemate ikzea, baikela, baina lan asko ziogorren atzetik, ez da? Dirua bihar da, eta eurak emoduzkun eskuba. Zer eskuen, ingo zue antzerki talde hori, hauset dirua dago, eta konpondu honez. Eta horantxerik hasi ginean. Eta adibidez, baina nundik anzetozten, zu zertaz dedikatzen zinean, derrepente? Ni maizuan izan. Zu maizuan zinean. Ni maizuan. Maizua zea, hau aparteko lan baek. Ez da lana, hobia. Hobia de, vale. Eta adibidez? Lamuruko orduak ezken nibidira, hori dana. Eta muru guztiak eta dana, baina hobia, vale. Parte hartzen gau zentanok, hori lanerako hobia mobile txendou. Estu dira bazten dirurik eta guk antzerkiz etxeko emoteko txendou. Eta adibidez, gauzaek, nire antzerkia gustatzen zaitek, zuare gustatzen zaitek, baina nola botatzea izorra adibidezoteki, antzerki talde bat sortuko jat. Nondik astea izor? Bani horra zinitzen, ikusten eban Lekeitxon, eskultura handitza ze, da antzerkiz ikutu dugu, junginean haitza txiki taldea ze, bai Kataluniara goi emagokea ze antzerkiz etxen. Ja leheno beste talde baten eibiltze itzan. Lekeitxoko kultur talderik eta honenian ikasiniko gumia gara. Hankapaluetan ikasi, bestia egin. Haitza txiki guri guztako izan da, Lekeitxon gaztiontzako kultur arluan, antzerki arluan, musika arluan, emon gatzu zena bizizia. Gazte guztiz hori, gazte eta umeri. Eta hortik ja baukagun kontaktua antzerki munduaz, eta orduan, danotagoz proiektuak, ez da? Nire proiektu zen, hori ze sortzia. Zena, jake zazigale ditxioten, kolga dira botak, onaz, hasiko naz. Eta onantzik hasi ginean, da Lekeitxon. Etxian ezin egon behintzat. Etxian ez. Etxian domeketan sopan. Eta nola hasi zuan, adidez? Domeketan da lo. Eta adidez, nola hasi guan lehendabiziko historia? Nola induan lehendabiziko zuakin edo historiakin? Noiz izan nuan? Hori, lehendabizikoa txikitzatik. Baina elkartia, lehendabiziko dreaburruak, lehendabiziko... Elkartia sortu genduan, 2010 hasi nintzani bueltak emoten asuntuari. 2011an ja, taldia osatu genduan, Lekeitxoko beste pertsona batzukin, eta sortu genduan 2011an, taldia oso zorik. Eta horazi ginean ja, gidoia preparaten, kalantzerkirako. Kalantzerkiran presentapik genduan ikuskizun bat, zuk ikuskizun bat. Horrek eskatzen da bene guztizaz, gidoia prestatu. Diabruen asuntuan ganera, gauzia da, topabik gendula imagen bat, non diabrua agertzen dan, edo diabrua argitaratzen dan, edo erakusten dan. Da Lekeitxon justo daukau,
mingorri ditzen den paso bat. Uste bat, zeketela ziniola, nahiko zatarra mingain gorri hori de ez da? Azezantuko pasua, eta karo, diabruak eta egitezan diabrua antzadoko horrek, da txakur bata, txakurra dragoia, eta dauko maztizen, hori, ipurduan dago bustana, maztizen razimua. Bai, Bai. Eta hortek hasi ginean, gidoia preparaten. Eta gidoia da, gauzia, mingorri bera, atara ben, hor 1800 pikuan, lekitxo, lekitxoko inguru guztia, arrasiko beste inguru guztia, eta itxaso partia, eguazan mazti pilo bat. Lekitxo zan oso aberatza maztizetan. Eguan sosoaga kapitain batek eban, itxasua itxi, kantzate gualako, itxasuaz, eta sartu zen maztizen asuntuan. Eta zintzen, claro, hor urtietan lixiak eta udaletxiak, entre comillas, kontrolate ban, mazti horren diru guztizat sortzen den diru guztizat. Eta horrek, justo, 1800 da bukaeran, hor mila tartian, horregon zen, koku esaten jakona. Sortu zen horreko... Filosera esaten zen hori? Bai, peste antzeko bat, baina non matza hiltzen hasi zen. Eta horre hasi zirian, Elixako, kreentzia eta zer zen eta hori, eta sortu ben mingorri hori. Zetarako sortu ben mingorri hori, kreentzi horreri, aurre itxeko, koko horreri edo gaixotasun horreri aurre itxeko. Eta atara eben, aze santuetan, paso hori horretxeri aurre itxeko. Atara eben, bai, politxa. Baina ez zuan etxinan gaur. Eta ja, lekitxo honean dik 10 urtera eta desagertu zen txakolina. Bai, Bai. Eta desagertu zen, eta goendala gutxi arte, eta bueltatu iaia, ez da? Hon badaoz pipaz daitzen da benako txakolina, baina, ustot, bi... Hor mendexalden egon ituanin. Bai, mendexalden bebeste bat hau. Bai, gazte bat hor bere maztillakin. Hori ze. Baina bestelan, hor maztillak eguazan lehen bebai, antxina, eta lekitxok inguru guztizian. Eta bertan berak eratu zuen, ez da? Baina, segia, hor lekitxon, Euskal Herri guztian lehendabiziko maztilla egan zitxau dela, ez da? Bai, hori da. Betan epetatzen da, getarin da ingurun hasi zala, baina... Zautzan, igual, Bai, baina ez. Baina justo hori da. Ona. Vale, guain, orduan hori Gernikako eta, bakioko eta esplikatu aldi ondo. Hori baki. Duna zizan, baki, ez da? Ezin jabe zan ezer. Oso ondo pikatu dekau, Gure intenta botako jau. Oso ondo. Hemen txe. Bale, igual ingo jatenek aurreatu, eta botasak dana bertan. Vale, hau kenduko dit. Azalak organikoa. Eta beste hau, hemen gordeko dit. Ona, eharra historiak egila zan, Bai. Baina, bueno, egila zan, hoi arteagoan, da zue guen arrapatez, bueno, gurinetan dakago hemen, egon da 5 minutu, zua ez detuzo altu duki, baki zue, potxatzen deunian gurinetan, eta olioak beti pixka gehiago mantentzeu. Gurinetan pixka basu euki berdu. Bestela, gurine herritez eguta. Bueno, guain hemen pipermin pixka botako jau, pixka gehiago utziko dugu zukaldatzen, eta nola zua zizean saltza honekin, basu jarraitu, bale? Eta hori ningo zuna doain, barrengorrik berdin. Dana txiki ingo deu. Txiki. Bai, eta gero txukun gelditzen bada, hola xerabiliko deu, bale? Bale, sondo. Bueno, hoi zure kontu, eta ni patatak egosten jarri behar ditut. Eta ingo ditu pusketetan jarri, bestela ez ditemango demoa egosteko. Bueno, eta aldi berian, bueno, ze berezia da, adidez, deabru bat ateatzia aste santutan, hor, Ba, hori diabrua, hori mingorri da. Mingorri ja, bueno, deabru aldabea. Nitzako bai. Vale. Nitzako bai. Vale. Eta hori da, Europan da honik eta paso pagano bidaoz, Europan, eta bera da bigarren. Osa, Europa guztian bi? Bai, bi bakarretoz. Eta baka lekeitxion? Eta bat lekeitxion dago. Ez ez guzurretan ibiliko? Ez. Ondo dokumentata doko hori danen ganera. Prometa, ez que guztabu izte zaitek itzori, guzurretan, lekeitxion eta guzurretan. Bota imernila. Da, hori, hortik sortu genduan, gure lehenko ikuskizuna. Diabrua, Katalunian dizenak, dira diablesak. Vale. Eta zuen kulturia tradizioa bertan dago. Katalunian diablesak dira, Valentin Timoniz. Eta, karo, guke negenduan bertako tradizioa Euskal Herriratu. Orduan negenduan Mingorri Korrefok. Korrefok zer da? Antzerkia eta pirotenia ustartuta egiten den kalejira bat. Zu kalejira bat. Eta hor parte hartzen dabe, diabruak dira zua mongotzenak kalejiriari.
Eta horrean sortu genduan. Eta adibidez, aurrenengoa noizin zuen esan duan, 2012 hola zizan. 2012 nengen duan, usteldian, lehenengo ikuskizuna. Aurten 10 urte orduan, ez da? Hori da. Eta zo zeberezi egin beralde zuen. Urte guztiko horako bat sortu dugu. Zan da, ibilbide bat etxia eta ekintzak sortzia eta hori etxia. Eta, bueno, hasi ginean ondala azte-bete presentazioa egin duan, 10 urtean presentazioa 10 urte honetan egon zen taldeki dugu guztiak inbitak gendu zen, eta herriko jentia, segu herriko laguntza barik edo herriko jente barik ez gara ezer. Herriak guri asko moten gatzuz. Orduan egin duan presentazioa, eta presentazio horretan, presentan genduan urtean, aurrerantzian gauzen ekitaldi diferentiak. Aparte, sorpresa pilo bat ongo dizela urtean zidar, hasiko gara, herrizari eskaintzen piroten ikastaro bat. Bai, umientzako. Umientzako, bai? Bueno, kontu zibiltzeko, ez da? Umientzako. Ikasteko, nola ibiliten dian, bintzat ondo ibiltzeko, ez da? Hori importanti da, jakitxia, zelan erabilizua. Ze zuak, honek, zuak erretan amogura, piroten izan perretxen. Orduan, hori kulturia ondo erakutzi bizake. Zeran erabili bidezen, zen bidan. Gauzak ez diren esan berreziteko, baizik eta nola egin. Bai, hori da. Ez da, zabezela umia balimazia egin itezu. Erakutzi, ondo. Gero, urte guztian ziar, olako zati batzuk grabakouz, dokumental bat etxeko, eta urte guztiko imagenakin, Ibai Zabargen gatzu zena, hori dokumentala. Hori dokumentala presentako Euskal Sinema Bileran lekitxon, oso famatua den Euskal Sinema Bileria. Hemen izaten maura, Donostiko Zinemaldilla banda, lekitxoko Zinemaldilla. Vale. Holako ze, Guke zinemaldilla txindu lekitxo. Pizka potentio izango bek, ez da? Hemengo baino, ez da? Donostiko baino. Bai, potentio. Potentio. Baina urte askuan irauten da hori da, zelan da, Zinema Bileria, egite zen, ondala urte pilo batetik da. Eta hori lekitxoan ikutxia da, famoso asko betorri dira, pelikula polizak estrena dira, da euskeraz dan bakarra da. Ona. Zen bat gauza honak esan dituken aldi berian, Eta esan txantxa, esan guzurra, eundokua dalaz. Ona. Bueno, eta horien artetik adibidez, gauza berezin antolatu ezuena diaburrak bezala, ez izango zan, zuentzako laserra ikutentzia. Guztako izan zen, lehenengo ikuskizunetik aparte, hori guztako izan zala, hor pentsaten genduan, lehenengo ikuskizunak horien da, proiektua horretzetarako izan, eta pentsaten genduan, ez duela aurrera ziruko, nahi genduan, baina oso zaila zen. Herriko talde bat, herriko jentia sortu niko talde bat, egitezan antzerkin munduan hor sartzia, katsi izaten da. Eta, bueno, urtetik urtera, lortu dugu. Hor, gauza politxak etxia. Post ikuskizunetik orain dauz, diferentiak, izan dizenak, akelarre fok, dana da fok. Zugaz zer ikusi jakona, dekadenez ben genduan, anabasa ben genduan, humorazokan presenta genduan, parte hartu genduan Euskal Herriko karantzerki inguruan eta honik eta festivalik handizenean. Zarautzen behon ginean, anabasaz, zarautzeko kalerti, ez esan. Olako karantzerki olakuan. Eta gero plaza pilo baten. Importantia, aparte, Euskal Herrian non gaina, guk tradizioz daukau Katalunia zerikusi handizia. Eta hori baian ikasi zuelako, eta azkenian... Eta euren tradizioa. Eta, Katalunia merraro etxen jaken, Euskal Herriko talde bakarra ganera, eta geure bardin etxen dabe. Zuen histori jaz. Eta ezautu du pilo bat talde katalan, pilo bat. Eta Kataluniara behiran joan gara, eta Katalunian etxen danek korrefokik handizenin parte hartu dugu, beste 15 talde diablezak. Elkarlanian zaudete da, Ana, Bai, da urten bebagoiaz, datoz Katalanak gure 10. urte hurrenera, eta geu goia zeuren 30. urte hurrenera. Zer polita. Ruidonzeko diablezen urte horrenera. Eta adibidez, esan deken bezala, Katalunian hau, bueno, azteko eta ben, ja 20 urte lehenu ja badaude, baina urte askoz lehenu ere bai, ez da? Eta pirotenien da historia hau hemen beti entzutea Valentzitik handa da torrela eta baina nun da grina gehiena, nun ite hau gehiena?
ba, nik ustote Danian, Katalunian bepila bat. Katalunia generalian, ez da? Bai, Katalunian herri bako txian Diabru talde bat hau. Diables talde bat hau, bai. Herri bako txian beren Diables talde bat hauko, edo sorgin talde bat, bai, porque sorginak naztatutzen da Diablesak eta sorginak, bai. Eta, justo Valentzin dago itxuria pirotenitza de masleta, eta olako gauzena. Baina Katalunia da korrefoken, nik ustote la kunia oizaten dana, zehazkia korrefoken. Eta neure zen gu gara urtero zuten gara. Udaro, oporretan, oporraldi bat bertaratzen dugu. Zemara hori da. Semia, hemen Euskal Herrian ezin jau parte hartu korrefok baten. Ah, ze? Ez, legez ezin jau. Legian ezin jau. Baina Katalunian bai. Hobe. Katalunian lagurteko mik guztozuz korrefokian da, petarduakin da. Eta han, justo, hermanamentu eta horioko taldia ezin da, ba, nire semia eta likitzoko beste bat torzen egoa soporretan, ba, bertako diabru hori bezan. Aitza bitxi mogur hartu gane pertsona batek, eta diabruen zidian bertan. Han diabrua dira, likitzon izin jabizen. Isapenia. Bueno, zoze ingoek, no? Aia iztxirgitxarrak alortzen, ez da? Bai, zoze erango. Egunen baten ingo jau hemen, guztiz, Euskal Herrian. Nik usto paietu, meta guzti. Bai, lortuko jau, ez da? Hori dek ideia. Bai, eta likitzon ganera bada hori grina. Ah, ez da? Bai. Eta hori bihar da azkenian, grina balin bado, eta jendea balin bado gukin. Bai. Ona. Bueno, hemen hain nauni, behitzuek, honei egurra mamertza jau, behitu. Hau izango zan ja, pasta txuz deitzeana, behitu. Hori da pastia. Hau da pasta. Pasta txuz, hola da, nahiko potolua, da, ura eta gurina berotu, gero, bota irina, landu, eta gero arrautzak bota, hola gelditu arte. Arrautza zua. Arrautza bota ditut, bi gorringo eta bi arrautza oso. Vale. Eta guan ingo jotena da, gatza puntu bat eman, eta hau izango zan, sartu mangatxo batian, bolatxoakin, labian sartu, eta profitero lakiteko, masa hau da. Baina hini mingo duna da, gero berezia esan duten bezala. Patata egosita daunean, pure patata pasauretik pasako deu, gio botako xiou txistorria, eta prejitu ingo ditugu, bale? Ikutu garra mango jo. Potente, beti potente. Vale. Bueno, eta hau guztia antolatzeko, azkenian hemen ohituta eze ondare bai, piroktenian bila, historiak antolatzeko, estia merkiak izaten, estek erreze izango dan antolatzia, ez da? Gauzia kontaktu etxia da. Nik adibidez pirotenizien asuntuaz, hemen anekdota txiki bat dago, gu beti oporretan beni horrela zuten izan gara. Ah, bale. Eta angertu tortzitu, ez da? Eta ez angertu, eta urte baten zen handiari, aurten saloura goiaz. Bai, Zeran saloura, eta aurten saloura goizela. Leku bat bilatu janderkio, obio. Bai, eskutateko lako bat. Jungini saloura, eta saloura jutien fina zan, asuntua zan, nik piroteni etxe bateaz geratuten egoala. Ziose bazitxi honor. Bai, azpizokua. Ondo pasan genduen, salon ondo pasan genduen, Baina egite zan, hori zen muina. Horre, saloko diabruak ikusi, zelan etxen daben, korrefoka pizkat ikusi ikasi, eta piroteni etxera joan. Porque pasaten jakun, hemen Euskal Herrian badoz piroteni etxeak, Balecea, Astondoa, baina gauzia zan, ez ebela eitzen guk eskatzen gendu zan, piroteni, bihar gendu zan. Moldatu bertzinaten behaienea. Bai, kartutxo batzut dira. Eitxe bezen, baina asko begareztiz jo, etxe bezen orduan, zaten gendu, gareztizia da, bale, hemen merkio da, horunen horosikoz, Katalunian horosik dauz. Kataluniara, eta Kataluniaren genduan kontaktua piroteni etxeaz, emo euskuen kajabete, bertan urtian probateko, geuk ikasteko, geuk hori etxeko, eta handik aurrera, bi pirotenia zibili gara beti. Bat Kataluniakoa eta beste bat Valentzikoaz. Eta asko merkioa. Etzaten da karu dara, baina ikuskizun baten diruan, nik uste guk ez dugu jabazten diru askorik, porque pirotenian gastatzen dugu diru gaixen. Gu espetakulun baten goia. Adibidez, jakiteko pirotenian. Ze gauz erostituzu, ez deken espektakulo gehien eitekena, ez tekiat, nola deitzeituken, ez tekiat, zuziri motak edo... Horrek erotzen dut bukaerarako. Bukaeran beti antzerkia bukatzen duen momentuan da fin de fiesta esaten jakona. Eta horre erotzen dut, hemen Gabon zarrata motatzen traka esatean, no? Traka luzia, fogo artifizialak eta horre, hemen onaku botan dezen, botan onakua. Vale, galanta, ez da? Bai, maitzeko, gero, tipiko trakatxe esaten dana berrota 10 metrokua, edo 1 metrokua, edo zaratia, amaitzu zaratiaz.
Dana txalotxoko, gero. Hombre, garantzitsua, baina jo beti esaten, nahi piroteniak eta gauza horiek beti bildurra emateie, no? Serian, ikaera emateie izatikan, metxai ematen nahi izata, ez da, emate dinamita bat ematen nahi izala, eta zela, beti eman da, gero korrik atea, eta gero, ez tala iritsi metxa bere lekurata, bueltatu lekurata, ja txiki, ja metxa eta pixka eta atea, eta eman da, beti hor triskantzakin, ez da? Horretxa txiki, ikasitzen dugu. Kukadidez, Kataluniako jentia ezagutu gendunean, titulo guztiak gaukezen. Bai, tituloa dazka berezilak ateatak. Gukatzuk tituloa baukau, nolan titulo minimua, Katalunia zen dugun tratuan, lortu dugu gure talde guztiak titulo guztiak eukitxia. Bai espertuen eta bai erabiltzaileen. Zeona. Eta gero, egile esan, ikasi bida pirotenizia zelan erabil, horretxatzik ikastaruen asuntua. Geuk ikasi dugu, baina jentiera berakutzen bizako. Sabes, Gabon zarretan arazo asko pasaten dira, zuen buruan, eta larriak gaina. Hori da. Orduan, bai, erreten gara gau, ez dut zen gainik erreten gara. Tokatu zaik orduan erretzi gare, bai. Bai, erreten gara. Ukitzen dugu, perkantzit euki dugu, karo, zuaz gabiz. Ibiltzea nahi, pasaite zailo. Bai, hemen kozina mogura kutsi, bizera zaztetxo zura, eta zamarra, guria bardina da. Hemen txin bihar deuna, patatan historia bukatu, patata egosi zaigu, ni uste egosi zaigu, hemen dijo 15 minutu, labana sartuko diot, bai, sartze zailo. Oso, ingo deuna da, iragatzi, ur guztiak endu, oso garrantzitsua, eta ingo deuna da, esan deun, patata berezi hauin. Hemen dikan gortu zaigu hau, baina ez da segretatzen, Hemen txutzikoet, eta gero berrera biliko deu, guantxe. Orduan, utziko jatago hemen, horrela, gero, ondo nazteko dana. Eta beste alde batetik, hemen hartuko ditau, eta gintza, patata bota bertara, pasatu, eta gero, txoixo botako ziu, eta dana naztuko jau, bale? Eta ni jungo nauk hemen, olio jarri martxan, eta hau preparatzen. Bueno, Gorka, eta dana ez izango lana egin da gauzak da, irakasle bezala, gero elkartzian, momentu libriak egiko dituk ez da? Gutxi. Bai, gutxi. Ez esan, momentu librietan gezo, pasiaten ibili, edo bestera Donostira etorri, Bilbora joan, Gasteizera, familia segon. Hiriburuan da ibiltzea gustatzen zait pizkat. Bai, Bilbon egitezen asko bitzen gara. Bertako konpartzerua da banaz, konpartza baten. Bai, urteia... Area elanea, oporretare, tirotenia bila, bestiare, zera. Otama urtean konpartzerua naz. Naizta ongitxio izuan, familia eukitza gero. Boia diferenti izaten da asuntua, baina... Ella esan Bilbo beti guzti. Zematu medazkak? Bi. Zematu tekin ja. 12 eta 9. Ja, umetik izatea, pasatzetik ja... Horretzatik ja beste gauza. On biziak gara, bizkatzu bat. Bale. Eta behaiek ze, hartzealdie parte, elkartian eta historietan esatea... Etorten dira, etorten dira ikuskizunetara. Eta juten gaintuak ira, edo Kataluniara, edo Euskal Herrizen lekutara... Guaingo zetorri dira, 13 urtekoak eta hemendik aurre... Gitxitxuo. Kostako zeibizka gehiago, ez da? Zapatik aratutzen da. Bale. Egoten da, baina taberna barruan. Ona. Bueno, eta eskubaloia esan dek, saskibaloia esan dek, leno. Vale. Eta saskibaloian, zenba demo ebilitzen, asko? Saskibaloian hasi nintzen Gaztetan. Bai. Gaztetan hasi nintzen, Durangon, gero Lekitxon be ibili ginean, eta gero Universidad joan ginean Gazteizen. Gazteizeko UPV-en ibili ginean, eta antxe, hasi nintzen saskibaloian munduan sartzen. Entrenadoria behizan azbehatzi urtean ikastolan. Bai, nesken entrenadoria. Vale. Eta... listo, tengo bi vuelta eman, eta listo. Osea, elekeitzeko emakumeen entrenatzaile ere bai gaiz, Ikastolako entrenatzaile izan. Eta gero azkanen urtean, 2000 eta behatzen jaio zen inauzemia, eta zarri ikusten nintzen. Horantzirik izango. Bai, Aria lezinio pilo bat, barkatiako lezinioiak, hankako lezinioia, eta ikusten zen, itximine bada, eta botak... Boka txintxilikatu dituan. Baina futbolistak botak jartzizki txintxilika. Saskibaloian ne bai? Zapatak, Zapata handizek. Zapata handizek, gara. Zeankak, handizek. Berota zazpizia, berota zeizia. Benetan, nahi, ama. Así que zapata handizek. Nere bian kasartuko dituko. Tipikua. Eta jopistatik aparte, txalaparte gustatzen pila bat. Txalapartare bai. Eta perkusinia edo zer. Saltzero utza aize, Perkusinia edo zer. Una. Baterizia eta hola. Bai, Talde baten ez to jolan, serio, porque ya beste marro basan, ya... Falta guana ya, ¿está? Bai, ya, dana esto tengo.
Baina bai. Vale. Eta eskolan zeitek, ze ikasle, ze... Aukara txikinak, aurreskolan etxot. Aurreskolan nitek, Bai, ze gauza polita. Gogorra, baina polita, ez da? Bai, gumi txikinak, lau hiletik aurrerako umiakin etxen dugu biharra, bi urtera arte, eta, segun fase guztia ikusten dauz. Ze polita. Jaten amon, biberoi amon, lokartu, fase politxa, nintzako oso politxa. Ze musi biltzeituko, zeak, nola ditugu guain, inbiarra adaptazioak eta historiak, eta, adaptazioak ez nik uste gurasuk ezin da, bela. Bai, ez da, gurasontako Gurasu sufriruten dabe, geixo. Montxutan dekikila. Bai, ze humiak, batzu konturatzen dira, baina humiak emotazte gueltia. Zeituan, ez da? Bai. Bueno, hemen botako ziot, olilua, ekiloria botaziot, baina olibare bai botako ziot, bila botako ziot hemen pregitzeko txistorrak. Bai, naztetzen dozu. Bai, ez zego kuido ikan. Naztetzen baziot, batzutan nahi bat pixkat oliba olioa elasaia gotia, kiloria botatzen ziot, eta bai. Vale. Bueno, gorka, eta guain inberdiak maionesa, vale? Vale. Hemen dakak, batzui beltza, vale? Ateako dituk, ale guztik, zeba suabe erotean, danak. Hemen dit txorrota txiki bat, arrautza guztia, eta gatza pixkate garriko. Txorrota dia bakarrik. Bai, txorrota txiki bat, eta gatza pixkate, bai. Eta bueno, iranaia honuan hemen, bakizu zein dan beranaia, herri urratzen arira hemen egon zan, koldo zuan. Eta koldok, jarri nitxon nik bai maionesa egiten, eta moztu intzitzaion. Aber gauze gertatzean, Aber lekeitzion bakizuen maionesa egiten, Daki, beste ikaseko, apuntzen baina ikaseko. Earrateko, seguru. Ikusi guan saioa, Ikusi guan anaian saioa. Hombre, ikusi bihar. Ikusi guan zeintzian gaizki. Dana ondo. Dana ondo, maionesa. Dana ondo itek, hori garbi ziok. Zinako esan txarto, bezala nire urte mona txarto. Ona. Bueno, zukalda ditza, leheno esan de pixka ditekela, baina nahi txoitxiki bat esan zia pixka baino gehiago itekela, ez da? Oso amorratu eizela, sozidadeko historietan. Nik uste, nik amumaz, nire amumaz, etxeko amumaz, nintzen loba bakarra izoten zana aurrean sukaldatza banean gauzak ikasten. Eta horti sortu jaten zaletasuna. Eta ez esan beti guztetzen jate sukaldatzia. Eta lehen esan de sukalkillak eta marmitakuak. Bai. Eta atrebi dutenaz, aldotena etxera edo bentsate irakurritxeot edo sartzena internetian edo zegoen muruko programak eta ikusten dora, abokados, epe izan gauza asko ikasten dira, zure haitxaz, bai, asko ikasi do, nintzako. Eta, hortik beti izan da hobi modura hartu dutena, ez? Gero, ondala 10 bat urte, sartu nintzen elkarte baten lekitxon, gaztio dokun elkarte bat, elkarte gastronomiko bat, eta bertan, jakezu handiza da, bertan zen dut gure piniturak, eta futbolen eskuziaz, gurasua batzen duraz, futboleko gurasuak, eta urtero iguali etxen duz, lau baskari, lau bos baskari etxen duz, erdi juarga botateko partidua eta gero. Partidua izkusaek. Eta kozineru neunaz. Iru pintxe albuan da neu kozineru. Bai, Bai. Vale, eta egun hortan, ze prestatzen dega, ze tokatzen zeikitia? Bai, ez, ongo zapatuan daukau, eta engo bildotza laban. Gero ensalada bat launtzeko eta aurrea. Bai. Nola itek arkumia labian, bota. Barkumia hortik preguntat eta horan pizkar launduta, komentana behitzeko, zelan da, manteka de cerdoaz biribildu. Vale. Pizkat emon. Bai, horre hotek, koipe pizka garri gainetik. Bai, koipia emon. Eta gero gurra eta ura behian ipini. Bai. Bera hori gitxina itxeko, 2 orduan edo. Eta gero fuerte emon. Eta gero jaura eta kendu dara, eta azkeniengo azalain. Azkeniengo azalain. Eta gero berdura saltuko zauz. Igual, katxofak, patatak, eta... Barazki pixka beti etortzeko, ez da? Ona. Hau, listo. Vale, hoi listo, guain bota gautza, osua. Vale. Ni hemen hasi nau ja prezitzen hau, Hemen, beste pila boke bai. Epa. Ospina. Guain, ospina, txorrota txiki bat, hoik dana jo bota. Listo, vale. Vale. Gatza, hola, hola. Beste. Bai. Vale. Salau. Salai, nola koipia guain unean jo botako joken, koipia berri zate gatza, orduan, bota guain olilua. Osorik. Ez. Bota, hasi botatzen, izango ibale. Beti normalian, arrautzana bat balin bakazu, bikoitza oliluana. Vale, horan orduan. Pixka gehiago.
Bale, nahiko. Eta baina bergena, barrun zertu, eta barrun geldi-geldik euki, eta geho beak eskatzik enean, gorak atira. Bale, ene. Bale. Geldikan horreuki. Bale, ni hemen dana pregitzen. Venga, ondo egaitu bilon artian. Gorka, eta bueno, deabruta berrio gueltatzen, gabonetan ebaseki ator gauzak ititu zuela, eta, guain hartu behitu, guain pixka gora pixkat, Pixkat, hora jetxi, berriro berdina. Eta hola dana harrapatu arte, oso ondo aiaiz. Txugun ateako zaikoi. Anaia izan jok. Gabonetan etxen duguna da, ordugak ondala 6 urte zauzkun, jake zua erabiltze ben galtzagorrez jaketa hori, baina galtzagorri moura olentzeroi laguntuko zau. Eta nola ez, no? Eta hola ningen duan. Vale, eta atea zintzen galtzagorri moduan, da zintzen duten bertan. Galtzagorri moura gentiaz ospatu olentzeroan kale jiria, eta pizipen oso politxada, porque nik uste zazten zarina papelien. Zer gauza gona? Hau listo? Hori listo akak? Hoitek. Earra itxura. Bueno, hemen ningo deuna da, guain jarraitzeko dakau, baina ningo deuna gure plateraratzeko, dakau osagaiekin bukatu, eta gero jarraituko dugu iten, Beitu hemen, ze patata berezi egin ditugun. Txak, eta txak. Bai, hori, emaiak nahi, vale, garbitze gotako ditau, eta hor txeutzi izkinan, eta guain berden nik oratxo bat, eta sardezka bat plateraratzeko. Vale, oso ondo. Ordu nago ingo jau alde honta, ospinak endu, hemen plateran azpike txukuneotia, eta banijua, platertxo bat hartuko deu. Oso ondo. Eta indiu, Gorka, indiu. Bikain, itxura darrauko, Itxura hona aldaka. Bai. Bueno, ba hemen txingo duna, baitu hauek, baster baten jarri, horrela. Hora, gaina, pankorrekin ze kurruskari berezila gelditzek, Oso na gelditzek, bai. Patatak bestaldian. Horrela, xe. Listo. Eta guain inbiar diona da. Hemen, maionesa pixkat indeuna. Hemen bastarrian jarriko zio, nahi dunak hartzeko eta nahi dunak ez. Vale. Eta guain hemen amaitzeko, hemen dak hau. Barren gorrina, hau gerdin bota. Eta honi gauza faltazako, baina guantxe jarriko ziot. Txura erra, Plater kombinatu egin diu, eharra, eundokua. Eta aitak esateziak, ezai despistatu, Joseba. Garrazila. Ezai despistatu, berezila garri jo, mesedez. Bueno, jaunak, hemen txedakau, gaurko platera. Gora lekeitxoko deabruak, jarraitu guri festak eta goxatu arazten. Bota. Zer? Zu beti aurra zail, ez? Bai. Nure moura. Bakarri batzute lekeitxoko deabruen kamiseta bat. Nure taukaten moruko hon. Ona. Eta zeuke erabiltzeko eta... Ezin hobe. Nire taiakin. Lekeitxoko deabruen izena zarautzea duteko. Ona, jauna, beste bostekuak. Eskerrik asko danagatik. Eta lagunak, badakizue, aste santuan abazue hauen festa ikusi, jun lekeitxoa. Eta gu, anibiliko gata. Aio, pelaio, arratzaldeona pasada.